zaigu amaiera emateko hastia. Horrexegatik eskatu didate taldekoek azkeneko abestia aurkezteko. Uita buenita da, hain zuzen ere, abesti honen izena, eta berarekin eman beharko dugu amaitutzat gaurko talde honen emanaldia. Baina hala ere, eta dirudienez amodio kantu bada, alai xamarra, horregatik eskatu didate zeuek, ikuslego eta entzulego zeraten guztiok, zuen txaloekin alaitu dezazuen abesti alai hau. Hortaz, guztion artean egingo degularik musika edo kantua. Horregatik, amaitutzat emango dugu gaurkoz talde honek udazkenean folk 86en eskaini digun emanaldi bikaina. Eta besterik gabe, uita buenita, ukaguara taldea zuekin.